Gorkak gehien landu duen azterketa moldea, Trebekien konfiguratu duen idatzizko egitura, erretratua edo azalpen biografiko literarioa izan da. Ez du historia jarraitu sekuentzial bat osatu. Gizabanakoei dagozkien mini-historia individualak baizik. Eta erretratu hauetan kontaketa izan da nagusi izan ere Gorka batez ere kontalaria izan da. Ahozko eta idatzizko kontalaria. Azkenunera arte iraundion memoria harrigarri zornitua, gertalekuak, elkarrizketak, personen izaerak, baita aspaldikoak ere, gogoan berreskuratu eta xehetasunez azaldu izan dizkigu. Gorka persona irekia izan da, jendekina, edozin harreman motari aixe egokitzen zaien zekiena, agurtzera gerturatzen zen galdetuz, interesa erakutsiz, giza harremanetarako aparteko erreztasuna zuen. Persona adeitsua izan da, gizabidetsua, arretatsua besteekiko. Hitza bete zen beste inorez bezalakoa, agindu bat egin eta bai ederki bete ere. Besten arrakastaz poza hartzeko, besten doainak aitortzeko oztoporik ez, ambiziorik eta inbidiarik gabeko gizona, konforme bere izaera, lana eta mailarekin. Adi horik ez laguna. Kasendo lagunak, gaixotasun azkar baten ostean, iazko urriaren amaieratu nahi zuen azken armazan. Etxe honetan ere, Euskaltzaindian lan mardura egin jartzen ikasi du. Euskalkien lantaleko kide 2001-etik. Eta Euskaltzaindun gazle izendatu zenuten 2002. Hezkuntzarekiko kezka bizia zeukan eta berak oso euskara osasuntzu eta eredu berria erabiltzen zuen arren, bazekien zelako duen ustean nositu izan duen euskal hizkuntzak azken hamarkadotan. Hori dela eta, aleginak egin zituen iztegi batuak anorramengo berezitasunak jaso zitzan. Lan profesionalarekin batera euskartu zuen bere lan militantea, euskalgintzan eta kulturgintzan. 1979an, Sehaska Ipar Euskal Herriko ikastolen elkarteko sortzaileetatik bat izan zen. Eta 1972an, Elkar argitaletxearen sustatzaileetatik bat ere bai. Horrez gain, Euskal Herriko Kulturzentroko lehendakari gisa aritu zen 1984tik 1988ra. Eta eke Euskal Kultura erakundeko buru egon zen beste 4 urtez. 1980tik 1984 bitartean. Bestalde kristau gisa fededunak deitu elkarteko kide ere izan zen. Bestalde, Ramuntxo euskal idazle bat ere bazen. Herria Baionako Astekarian eta Iakin Arantzazuko aldizkarian artikuluak idazten zituen. Baita Euskaldunon egunkarian ere. Euskaraz alere erandezaket eskualeriaren eta eskualaren zerbitzuko jarri zela apez bat elizaren zerbitzura joaten den bezala, eginbide hori emanez osoki eta nahi ezen kristau fededuna xantu laikoa bizarako norbait izan dela. Berak ez zuen horako kanonizazio laiko ez eta laudoriorik onartuko, baina maneruski ezin diteranzu. Irudi hori ez dut baztertu, azeta bat bezala bizi baitzen. Oso apalki, xurki, ene induriko pobreki, bai jan edanetan, bai jantzian, gorbata ezkatiarik ez diot behin ere ikusi. Ez zuen jan baten itxurarik ez da nahi ere. Bere buruari kasu eskasa egiten zion, ez dakin noiz debru lo egiten zuen, eta ni beldur bere lan errandoiak leherturik joan zaiguna. Ata bada, ezen presona triste haietarik, alderantziz mutil alaia zen, zirtolaria, iakin eta imitzio egile trebea, maiz aralerian eta txantxetan.